Kaixo denoi, gaur Euskadi Lagunkoiako kanalean aurkitzen gara, berriz ere, eta Julian Arrate Agirre Lekeitio Lagunkoiako kideari elkarrizketa egingo diogu. Muy buenas a todos, bienvenidos al canal de Euskadi Lagunkoia. Hoy nos encontramos con Julian Arrate Agirre, que es participante del grupo de Lekeitio Lagunkoia. Bueno, Julian, arratsaldeon, eskerrik asko gaur gurekin egoteagatik, eskerrik asko. Eta jakineko nuke, Julian, pixka bat hori nola izaten ari den Lekeitio Lagunkoiako esperientzia. Zer kontatu dezakezu? Bueno, Lekeitio Lagunkoi taldea sortu zen 2018 urtean. Nik danobatan lan egin ondoren erretiratu nintzen 19 sartu nintzen taldean. Eta han ari gara, talde bada 12 lagun batzen garina hilero, koordinatzaile badoku, eta, bueno, bere sasoian finkatu zirian egin zen diagnostiko bat errikua, zer gauza hobetu leike zen, eta horren arira, joan gara tenkaten, aldan gauzak eitzen gauzatzen, eta beste batzuk, agendan eta gaude batzarretan ipintzen punto modura. Bai, zeba, gaina, Lekeitio Lagunkoian noiz hasi izan bere ibilbidea, orain dela 4 bat urte inguru edo, ez da? Bai, 18 sortu zen talde modura. Hori da, 5 urteia. Bai, herri batzar batzuk egin zirian, hainbeste jente parte hartu genduan, han bene izentzan partaide, mai desberdinak egin zirian, mai bakotxian arlo desberdinak aztertzen zirian, eta gero haman komunian inpiltze zin horrek gaizak, eta gero enkuesta bat behin zan, 300 edo 300 launek parte hartu bena, eta horreaz egin zan talde motorra sortu zen. Talde motorra sortu zen 2018 amaieran, eta ni 2019 martzo bueltan, orduntxe erretiratu nintzen lanetik, eta orduntxe hasi nintzen parte hartzen taldea. Hasik orduan izan zen, zure aldaketa orduan izan zen, ez da? Lan utzi, ja jubilatu eta esan zenun, eta guain nire herrigatik lanean hasiko naiz. Ez da? Pixka bat horrela eman zenun pausoa? Bai, lehen banabila inbeste taldetan, orduan pasatzen da Lagunkoiko taldin parte hartzeko, Zike beti izan ze aktiboa. Bai, zinezku zen libre botia, batzarrak aste hartitan etxen duguz, hileko azken aste hartian goizetan, laneko ordutan da batzarrak, ez? Orduan baia liberatu nintzen nien eure lan profesionalitik, orduntxe sartu nintzen buru belar. Eta oraintxe bertan zenbat jende zaudete? Zenbat pertsonak osatzen dezute taldea? Bajatuen japurtxo, pandemia dala eta hori, 3 laukide baja emo bezen, ezin izaten genuen batzarrakein, teknologia erabilitza eta etxen gendu zen batzarrak, eta gero hasi ginen batzarrak bateratuk eta etxen batzuk bilurra duken, eta orduan itxibien etortia, eta orduan hon batzen gara 8 lagun inguru, batzen gara hilero udaletxeko gela baten. Ados, eta orduan udalak uzten dizue, ez da, areto bat edo leku bat, non bilerak egin, eta gero udalarekin baita hartu harremana nolakoa da? Bai, oso ona, ez bakarrik itxi gela bat, kulturretxin batzen gara hon, lehen areto, batzar nagusiko aretuan, eta teknikari bat etorten da udaletxekuna, gero beste teknikari bat dugu kontratata Lagunkoiko laguntzakin, eta, da zinegotzi bat, zinegotzi bat egun da parte hartzen, eta orduan harremana zuzena eta estuga da. Eta denbora honetan, adibidez, Lekeition ze ekarpen egin dituzue? Zein izan da taldearen ekarpena herri mailan? Bai, ekarpenak hainbat izan ziren, arlo desberdinak aztertu gendu zen, eta orduan arlo bakotxian diagnosi bat etxe zen, esate baterako kaleko espaloiak eta parkiak eta bankuk eta zelan dozen aztertu, orduan ikusten dozu, hemen komeniko litzateke, honek espaloiak entziaz, zailtasunak emoten dabe elbarritu entzako. Edo komenido banku batzuk ipintzi hemen, edo komenido da autobusen paradan, autobusa urreratu dezela espaloira. Bestelan jente nagoziak ioteko eta bajatzeko arazu dugu. Orduan, identifikazioan hainbeste arlo,
Eta horrek arlutatik egon gara, azkaneko urtitan ukusten ia zentsu gauzatu dizen, ze bakotxari ipinizakon epe bat hori aurrera botateko, eta norri zen bihar zan hori ejekutzailea. Ze batzu zirean udaletxeko arlodunak, beste batzuk foru aldundizenak, beste batzuk taldienak, lagunkoi taldienak, eta orduan gitxika identifikaren duzen eta gauzatzen jun gara. Aurtengo urtean, hori amaitxuta izen da, diagnosis egin jagon zen, dejekuzinoi ebe. Orduan aztertu diraz, da gelditzu diraz, 160 edo ipinizin ekintzena gauzatuta dago. Ez da gutxi, Bai, bueno. Ez da gutxi. Asko zirian eskutitzak eta bialtzia, beste instituzio batzuten ipintzia martxan asuntua, neitza gauzia ez konpondu, Osa, martxan ipini bai, baina gero gure eskutan ez dagoena gu ezin jo konpondu. Ulertuta. Gauza asko behintzet egin jiraz, beste batzuk martxan dagoz, eta hon gelditzuten dana, azkanegoko lagunkoi, ni parte hartzeot Euskadi lagunkoien batzarretan lekitxoko ordezkari modura, eta han hildo bi finkatu zirean. Bat izen zen bakardadiari aurre etxia, Euskadi mailan, eta bestia partaidetza bultzatzia. Orduan horretxeri hildo bizari kolpetzaun, eta hor gaoz on buru belarri horretxeko bultzatzen. Ados. Eta oain, ikusi deu, oain dela gutxi igo deu berri bat, Euskadi lagunkoiako weborrira, non esaten deu 92 lagunek parte hartu dutela, ermitetan egin dezuten ibilbide baten, eta gaineran lorategi bat inauguratu dezue Euskadi lagunkoiaren izenarekin. Kontatzea badaukezu nola izan dan ekimen hori, eta ze pauso eman dituzuen horrelako jende pila elkartzeko, eta gainaz lorategi bati lagunkoia izena jartzeko, lehenengo aldie da horrelako zerbait tokatzen zaigula. Bai, hori da hori lehen esan duten hildo bizetan sartun da, bakardadiari kontra etxeko. Apurtxo bat izanti sozializateko, eta hori pentsaketuan idea hona izango litzatekela, holako zei bilbide lagunkoiak eitxia, errezian. Eta hasi ginean, izango zen, apirilen bueltan engenduan bat, Isabel Bigarrena erreginia legitxon egon zen, onda urte asko, 19. mendin azikera inguruan. Eta haren ibilbidea, simulazioen gendua nundik urtengo eteban, separazio baten bizitzan, eta engenduen ibilbide guztiza, ze bere sasoian, erreginia, ongi torriz amoteko, inzirian, konstruzio batzuk, aterpe modukuak, eta horrekin gizatuta, engenduen hasi, berak urtengo palaziotik, gero egunean hotela dana, hotel silken dana, ondartzakanin dagoen palaziotik, parketik, eta amaitxu Santa Talniako itxasargiko inguruan. Hori zengo zan, simulazioa pentsatek genduna bere sasoinen eibana erreginiak. Eta orduan 50 lagun edo torre zirian, eta justo ibilbidea amaieran, topagendu zenan itxasargiko albuan, hori bizpera ni bonitzen etxen herriko aditu bateaz, datu historikuk eta batzen, apurtxo bat ibilbidea erakargarrez izeteko. Eta zer dala kontua, eta topaten dugu itxasargikoan albuan, iruandra, lorategi bat etxen antxe, lorak eta ipintzen da, tal da, eurakin hasi nintzen berbetan, eta zer etxen duzu hemen da? Lorategi bat enjo amitxe eskatutzeo permisuari horreri tabernakuari izan, taberna txikitsua da itxasargi izan, herriku dana, eta esan gaitxuz ez tola arazorik eta hemen gauzigu ipintzen da. Zelan etxen duzu? Amitxe, hau da jefia, Marisol, larota bat urte edo kozena, eta zelan etxen duzu euta. Bitxu, ura ekarten duan kolumpizun lekuti, zelan ekarten duzu ura kolumpizun lekuti, kilometro batera. Ja. Zelan etxen duzu, bitxu, ontxukun ipini du, arritxu batzuk eta bestia, eta hau bizar publizitain behar du, bizar da bizitzia Isabel Bigarrenena, eta etorri zin falta. Bai, etorri zirean. Amaitxukeria, engenduan, harino engenduan sorpresatxua, ni holan bizitzak etxen du nik gustatezate sorpresak egotia, eta engenduan, erreginiari, segurutik bere sasoian, antimonarkiko gara, baina, apurtxo bat irudikatzeko beren egotezan ambienti eta hori, zelan igual txakolina etxezan asko lekitxon, eta txakolina etxezalez, pasatezalez txakolin lekuetatik, edo maastizetatik, parada baten genduan beren aterpe baten,
justo gelditzuten den txakoline ekoizle bakarraz, txakolina bertan atera, eta horize pantomima apur bat, teatro apur bat. Atera ban txakolina, patata batzuk atera gendua, nolako esnak batzuk, eta jentikan, egon zan horize degustaten da. Amaitxu gendu nian itxasargira ja, eta esan gendu, bueno, hemen biharren sorpresia egunekua, eta hemen daoz, hemen hiru andra, aurkeztu nahi zenik hirurak, eta auzolanien entzako kriston lana doko hartzian, ez? Imaginatezu, ezelako politxoen jauen hemen, eta nahiko neuke hau gora ipatu, eta hemen udaletxeko egon zinegotzizape bai, eta oneri laguntza bat emotia oneri, andrak hemen daoz, karten da jangoiku lekutik, eta biharko loka apurtxu bat bultzadatxu bat. Eta txalo zaparra dia, eta eurakin gelditzuta gero esan zen, oneri izen bat ipini bitzazue. Hori ez dakigu guk, zeuk izan Julia. Zeu izari protagonistak zeuk ipini bizu izena. Eta hori txizan asuntua. Da pasazen hilebete, eta topan abanian barrero esan zuen, zer, ipini duzu izena, eta ez toku, Santa Catalina doko arek itxasargi da, Santa Catalinako gaure lorategiza edo, ipini zue gauza propizio bat. Zeran ikusten duzue, zeu egen jozue bat erdalduna da, netxa euskera dana ulertu, eta zelan ikusten duzue ipintxia lagunen arteko gauza bat izen dela injakua? Pues ya nos gusta, bai, lagunkoi, muy bien, pues oye, pues adelante. Bueno, gaure taldia nengo ni proposamena. Así que ya está adjudicado, horrekin, ya, eta esan genuen, bueno, sorpresa. Urrengoko ibinbiditxunean, inaugurazioa jardinena dugu. Horrega etxidoko. Geure espiritua ez doia, apur bat lagunen artia ausolana, hori guztizan, tartin egon behar dago eta arek hori dana menperatzen dago eta horretxa etxidoko hori izen politxori. Ederki. Julian, ikusten detenan arabera, herri mailan izugarrizko mugimendu edaukezute, ez da? Aurrea bira ze sorpresa gehiago, sorpresa izan bar dio, oze aurreatzek eukiko zenduke? Ze gauza dituzue prestauta? Gauzatxu bidoko aipatzeko politxak, ez? Bat da, lagunkoi modura plantea gendu bere sasoian herrizian komun falti dagoela, ez? Dana ezin ja konpondu komun barrizak ipinitxaz, jentik biharri zen dago, batzuk ordu biro, edo bestatxuk lau orduro, edo bestatxuk egunin behin, baina komuniti pasateko. Eta ezin jana pretendidu beti tabernetara sartun eta arpetxarrak ikusi eta horrek gauza. Orduan egin duen kanpaina bat tabernerukin kontatu nipinitxa, eta lortu du lekitxon, hau ez da gongo, munduan ez da gongo, olako herririk, komun gehiago dokozena jendin disposiziora. Tabernerukin kontatu nipini genuen, izkutiz batein da, eta gero bana-banaka pasain taberna guztizetatik, esplikauaz, zer dan taldia, pegatina bat ipiniaz komun bakotxian, eta orduan, lekitxoko komun guztizat diraz, accesibliak edonok erabililik. Taberneruk oso ondo hartu gaitxuen, desan gaitxuen, ados dozela horreaz ideiaz, bakarrik sartzen danak, ez tokola zetan konsumidu biharrek, lo único agurtzeko esateko egunon, edo arratzaldean hori, bilur bari sartzeko tabernan, da irabile dut lasarrizko. Eta hori, nipetxeto garila aintzindarizak, ez dut ikusi, untxe Alemanian dago, eta hemen fijaten azalago detaliak, eta ordain joen bihar da, tabernetan bakarrik bezeruntzako, kodiguak, eta zailtasuna handiza dago leku guztietan da. Lekitxon ez, lekitxon, bihar dauena komuna, jenti edonon disposizioen dago. Zenbat biztanle zeate, lekeition, zenbat zeate? 7.000 biztanle neuan eta 25, 30 udan, buelta. Izugarri, laukoiztu iten da? Bai. Laukoiztu, biztanlerie. Bai. Hori zela gure erronka bat, apurtxu bat hori zezelana ustartu gauzatxu bizak, apur bat gentian etorreria eta herriko nortasuna eta betiko... Hori nola mantendugo, bai. Eta moztu intzaitut, zesan dezu bigarrena, zesan barzen? Bai, bigarrena esen da, txakurren kakakin dauri apurtxu bat egon ginean buelta batzuk emoten, eta orduan engen du bai kartelak ipini, apurtxu bat jaubia kostientio izeteko, ez hori bakarrik engen duan inkestak hartun taldekuak binaka banatu, eta herriko gune txoko askotan ipini geure petu da dokuz lagunkoi modura identifikaten gaitxuna, visualiza behin
irudia benedo visualizaba talde eragile bat garila, eta hainbeste enkuesta egin gendu zen, 75 enkuesta egin gendu zen, jaubikin, eta euren kezkak entzuten, ia zer nahi dauen, zer pentsatzen dauen zelan hobetu behar dan, eta, bueno, horrena arabera, udaletxipe ibine bazen kartel batzuk leku eokizetan apur bat jentie kontzientziateko eta kakak edabatzeko, gune bat sortu ban hori, lekitxo bedarra taldekun azni hortu laizen elkarteku, eta haintxe, proposate genduan gure hortu publikuan, herriko hortuan, albuan ipintxea gune bat ipini da hori gauzatu da txakurrak eta soltu ditzeko. Eta orduan, arlo horretan bebentzet nipetzet dute eraginkorrak izen garila. Eta orduan, horretxe gauza bizapetzet honik lagunkoi modura, aparte, beste gauza asko injuzena, osakidetzan kontura behin genduan udaletxin mosinor, eskatzen, herri txikizak ez dezela galdu mediko harreria eta hori ez dezela galdu baten zineia. Eta hainbeste idatzi autobusen frekuentzia hobetzeko, maiztasuna hobetzeko, apur bat Gernikara ez dezela tarda ordu bi autobus haila, tenixen dezela gauza bat harino zerbitzu zuzenau eta hori. Eta, holako gauzak, eta ospitsalera, Galdakako ospitsalera, gure ospitsalera referenzikora. Gauza txikizak saiatzen gara apurtxu bat motivazio. Gauza txiki, baina azkenen gero zerbitzu beharrezko diela, ez da? Persona, nagusitzako, baina baita herritar guztintzako ere bai, ez da? Bai, dudabarik, netxa lagunko izan persona nagusien elkarte bat, edo, edade batetik aurrerako gintzako, arlo guztia behitzen direz, amen, eta antolatzen dizenin ekintzak eta hori, edade guztiko jentia parte hartzen da. Hori da, azkanean helburu bat guk markata daukuna, apur bat transmisioa, belaunaldien arteko transmisioa. Hori da. Holan lortzen da, ez? Azkaneoko hori martxan ipini duena da, bakardaden kontraetxeko Zarzuela gauz emoten, hor udaletxin bitxartez ekarri zinon da urte batzuk hor, Zarzuela guztizak edo hor garrantzitsuenak, eta hasi ginean larre boltosek pintzen, 5 lagun egon ziren, bale. Egin duen apurtxoa publizidadia, hor txetxe da garrantzitsua visualizatia zerretxenan, eta urrengokuan aretua bete egon zan, 50 lagun baino gehiago egon ziren, elkaserio ikusten. Eta orduan bertan... Azeiken zinea edo proiektatu? Bai, proiektatu kulturetxeko areto baten, 30 launeko kapazide dukona, eta orduan, arrakastatzu izan. Ningen aurkezpen presentaren duen, ordu bitxa laun dura, jentit horrezan, oso posi pasaban, ez? Eta loako ekintza badauku, bentzet, holan, plantea eta datorruterako, bakizu kursua praktikamente udia etortzen danean, danak gelditzuten da, eta arrankan behar du, eta holako ekintza jarraitzeko eta aurrera segitzeko. Baina gainera, imaginatu, Zarzuela aukeratu dezuten modalidade bat, ere bai, pixka bat, belaunaldi berriek ere, pixka bat utzita daukatena, eta derrepente, 50 laun ere elkartzea bigarrengo saioan ez da izugarrizko erronka da. Bai, neupe, ez naukan nolako afizin baina lehen guzina, da jain gantzan txan, da biharna egon nintzen, oso posi, bai. Ni petzetu da gana ez da ainaztuna operi modura, eta ulertu txen dozu, antzarki bat dukusti modura, baina kantaua, eta orduan gauza pulitxala. Primeran, Julian, agurtzen jungo gea, esan, jakintzazula urriaren 4 daukagula Bilbon, urrengo jardunaldia, así que, antxe ikusiko gea, eta nik uste dut animatu behar ditugula Euskadi mailan dauden herriak, bai lagunkoitasun sarean daudenak, eta baita oraindik barruan ez daudenak, baina ekimenak eramaten ari dienak, zu bezala, beraien testigantza ematea, eta aiken nahi diena, zabaltzea, ez da? Hori da, egon ginean eskatuta, markinago eskatu betxuen bertara juteko eta aurkezteko guzelan funtzionaten dugun, eta ja martxan ipini da, ongoze pasan hilian ipini martxan euren herrizin, eta gero beste aurkezpen bapen genduan, zailan begon ginean, eta oso posik, ze ikuste ben, gauza txikizak jabe oso eraginkorra zelekesela herrizentzako, ez? Eta erronka nagozia onda hori ze partaidetzia topatia, hori ze da bigarren hildua
Euskadi Lagunkoitipe markata ona. Geruta gatxo da apur bat partizipazio lortzen, apurtxoa militantzia boten talditan hori. Baina, bueno, gentiak sartzen badalago leku baten, ez dau suposatzen dedikazio askorik, eta beste aldere batetik, zeuk hartzen dozu sariri nagusizna. Beste batzukin zagoz, apur bat sentiute zara zure dedikazio edo zure naizea gauzatu leikela eta eskerronekua dela herriza askanian, ez? Eta ondo pasatzen duzu ganera, zer nik jendea ezagutu, jendekin egon, partaide izan, eta, bueno, sarea osatu. Azkenean, denok denon beharra daukeula, ez da? Bai, hori dudabarik. Herrizian neku da ganera leku baten batzi egian behin, apur bat identifikateko gauza batzuk eta beste batzuri bultza bat emotia. Hona erronka nagozi eukiko udaletxe barreza, ez? Udaletxiek eta aldatu jiraz, jente barreza dator, desiztauna, martxi hartzen kostakosako apurtxu bat, eta, bueno, gure eginkizun eixin behar dauena, lagundu, sakatu, kritikatu bihar bat da, eta horre bon, ez? Edozetarako horre bon. Herri batzutan dokusten dozu, batzen garinean Bilbon hori, udaletxe batzuk hartzen daue hori, erdera esangot, oportunidade bat modura amenaza, ez? Eta alrebez, izen bida, gu gara talde honetan, lagunkoin gauzen talde honetako jentia, gehieno jubilatuta gauz, gehieno edo danok, orduan, denpora libri dokou, ibilbide honetan ibilitzaku gara asko, arlo sozialian eta ausolanian hori asko ibilitzaku gara, eta potenzialitzala doku, aprobetxa eskero hori, onerako, askotan kritikoak izango gara, eta esango batzuk esaten da, egunerokotasunean, hainbat problema doko duzuek etorteko on protestaten ez dakiz zerre falta dela, bankoan edo zuela ipini hor edo komuna bihar dozuela. Bueno, bale. Pixkanaka, baina gauzak eskin bardi ez da? Hori da, eta baten engenduen ganera pintxa gendu zen parke bateko bankuak. Udaletxik emoko etxun pintxuria eta arregon ginean. Eta zuek pintau zen ituzten? Bai, 30 urteko gaztiak eta 80 urteko nagosiak. Eta horre egon ginean bankuak eta pintxaten. Eta hori da, udaletxea, dana ez da etxen dirua. Hoi da, uzolana. Azkenen hoi da, uzolana. Eta zeuk etxen dozuna gero, zain ju etxen da, zeure hausoko bekuntzak nahi doti pintxia hor lora batzuk, edo zebra bidia pintxatu, edo bankua konpondu, edo laguntzen dozu, eta geroa zainketan zeusara partaide nagusi bat, eta hori betirako da. Hori da. Bueno, Julian, nik uste gaurko elkarrizketa oso aberasgarri izan dela, ea jendek ere Lekeitioko adibideare jarraitzen don, eta hurren arte. Eskerrik asko. Hori da, eta nire dauenak Lekitxora etorri ikusten zer etxen duen da, zer ez duen etxen da hori, esku zabalik hartu dula. Primeran, hortxe daukeu gomidapena, Julianena, eta nahi donak Lekeitioa jun, atek irekita dare ez da? Hori da, ongi etorri izango da. Eskerrik asko, Julian. Zeueri. Hurren arte. Hori da, ondo izan, agur. Agur.